a txolorra, nostia, txolorra, bueno, kontatuko genuke, bueno, zerratik zertzen a txolorra, minio, garai bati, emakume bat, erditzea zeugenean, auzoko emakume juten zin, etxe horta, azpati emakume hori laguntzeko, bai, erditu baino lehen, bai, erditzeko garaian, eta erditu ondoren ere. Beste garai batik gaude, eta hori dela eta noski ez da gaur egun horrela egiten, baina emaginak Torraspatie betetzen du pixka bat agian garai baten egiten zen hori ez. Haurdun geratzen garenean emakumeak berari gara jotzen dugu, eta behar pixka bat eusten gaituna, laputzen gaituna, erditu baino lehen eta erditu ondoren ere. Horregatik kan, goia, trotzaik ez horia, trotzaik ez horia, jorri. Kantatuko ditugu zuen aurrekin abestitxo batzuk, guretzat